Ezkerrik datik, etortze gatik, guzti hoi. Eta esan behar duguna azteko da zorionak, baterei, zorionak San Juaneri eta zorionak ere bai. ondarribiari, ondarribia arraune elkartea San Juani, ba, beste gunean, beste ikandian, bere bezgarren kontxa jarraian. Eta ondarribiari ba, bost urte, igaro eta gero ba, kontxa irabazi gabe, igandean, ba, bere amabigarren kontxa lortu zutelako, beraz, berriro ere, Zorionak, batelerak egin dezutena ikusgarria izan da, emaskumezkoen amaika kontza jokatu dira eta bost gipuzkoan utzi dituzue. Gainera, aurrekoa, zumaiak irabazi zuen, beraz, esan dezakegu, gipuzkoako emakumeak oberenak zaretela gauza askotan, baina arraunean ere bai. Eta zer esan ondarribiari buruz, historian zehar beti lehian. Atzera bista botatzen baldin badugu, ba ikusten dezakegu lehenengo kontxa, mila sortzireun eta irurua eta garren urtean jokatu zela, eta mila sortzireun eta bat garren urtean, irugarren edizioan, ondarribia jaira azizuela bere lehenengo kontxa, beraz, esan dugun bezala, asiera, asieratik, ondarribitarrek, babogan, e, kontxak irabazten. Y ya que estamos echando la vista atrás, voy a echar mano de un artículo escrito por Ander Izaguirre en el que habla del origen de las traineras y como él mismo ha dicho estos días, quizás no con tanta épica como cuando se suele hablar de ir a por ballenas, pero sí contando una historia bastante bonita que el mismo escritor y periodista guipuzcoano ha recuperado, como decíamos esta misma semana, voy a leer de ese artículo algunos pasajes para conocer un poco la historia de las traineras. Hablaba también en referencia a Xavier Agote, presidente de la Asociación de Patrimonio Marítimo Albaola. Según los textos históricos que el propio Xavier ha podido leer, él tiene claro que la trainera le inventó un ranzale de Ondarribía allá por el año 1750. Todo empezó cuando el bacalao empezó a desaparecer de las mesas vascas por culpa, nada más y nada menos... Que del eh, Tratado de Utrecht allá por el año 1714. Ese Tratado tenía una cláusula que era fatal para los eh, arranzales vascos, ya que se establecía que solo los eh, barcos ingleses y holandeses podían ir a Terranova a pescar. Entonces, para suplir la falta de bacalao en las mesas eh, vascas, se empezó a pescar eh, con eh, más asiduidad la sardina. Era una pesca con mucha tradición, pero no daba para abastecer a todas eh, las eh, mesas de toda la población eh, vasca por un problema, y es que las embarcaciones eh, que se usaban no eran lo suficientemente rápidas. Se echaba la red, pero para cuando se echaba la red el banco de sardinas ya se había escapado y entonces no, no se podía pescar. ¿Qué es eh, lo que hubo que hacer? pues eh, inventar una embarcación más rápida, más eh, ágil y esa embarcación es la que según los historiadores dicen es la que inventó un ranzale de onda en el año 1750. Suek sineten June Donostiakoa badiara es Baleen Villa, es Macayu Villa, esta ere Sardinen Villa baiziketa Orio, Ribeira edo Siervena irabastera eta lortu zenuten, lortu zenuten bi taldeok kontxa irabaztea eta kontxa gipuzkoan ustea. Beraz, berriz ere zorionak lortu dezuten garaipen gatik eta eskerrik asko berriro ere ona etortza gatik. Orain emezedes, deniz itxaso, gipuzkoako kultura, turismo, gazteria eta kirole diputatua zure adaitza. Diputatu nagusia, pasaia eta ondarrebiako alkateak, e, bi klubetako lendakariak, arraulariak, atxalde hon lagunak, Eta aurkezleak oso ondo esan duen moduan oso ongi etorriak zerate e, aldundian, e, gaurkoan zuen e, ba, garaipenaren ostean e, ona etorri zeratelako, gure gonbidapena onartu duzuelako, eta nolabait ere, gipuzkoak egin nahi dizuen e, omenaldia onartu duzuelako. Guretzat horre bada askotan esaten dugu, bai diputatu nagusiak eta bainineuk, e, importantea dela eta ez dugula ehia da ba er, errepikagarria dala dirudi baina nikuzte horrelako garaipena gertatzen direnean importantea dala benetan balorean jartzea ez e, bigarren aldiz e, bigarren aldiz segidan gainera ze den urtean gauza antzekoa gertatu zen, baina desberdina baita ere bigarren aldiz Gipuzkoan gelditu da e, kontsako bandera bai gizonezkoen kategorian eta bai emakumezkoen kategorian kasu honetan ondarribiak irabazidu du aurkezleak esan du moduan bost urteren ostean eta e, eh, San Juanen kasuan bosgarren aldiz segidan. Eh, yo creo que hai un elemento eh, que, que une eh, ambas, eh, ambas embarcaciones. No? En primer lugar, pertenecéis a dos poblaciones de enorme tradición a Raunlari, ¿no? de enorme tradición a Raunlari. Si alguien tiene que pensar en tradición a Raunlari en Guipúzcoa, yo creo que desde luego San Juan, Costape, Onda, Riviera, Raunel, Cartea, sois No sé si decanos, pero sois, de alguna manera, formáis parte de esa eh, eh, casta de, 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 de clubes de toda la vida y de poblaciones, municipios que han respirado remo por los cuatro costados. ¿no? Y eso no es solamente una cuestión que se vincula al arraigo, sino que tiene que ver también con cómo habéis confeccionado vuestras plantillas y cómo trabajáis. Trabajáis con un peso enorme de vuestros, eh, de, digamos, de remeros y de remeras de vuestras propias poblaciones, con, con mucha cantera local. También que usted, ni pasaitarra pasaitarra izanik ere beti pentsatu izan dut em, pasaitar bati edo ondarri bati segurazki gertatu dakioken gauzarik handiena kirolaria baldin bada da larrauna egitea horrelako herri batean arrauna egitea e, arrauna eginda e, bere herriko klubean arrauna egitea eta Zeresanik ez, arrauna egin, bere herriko klubean egin, eta kontxa irabaztea izan behar duela munduko gauzarik posgarriena seguraski ez. Eh, bi bandera hauek era berean desberdinak dira por una parte eh, tenemos a San Juan Costape que yo creo que a estas alturas podemos decir sin ningún miedo que estamos ante una época nueva yo creo que habéis creado habéis eh, eh, de alguna manera marcado una época eh, cuando se producen cinco victorias seguidas cinco banderas yo creo que En fin, si uno se pone en la cabeza, pues dentro de 50 años alguien recordará, no sabemos hasta dónde llegaréis, no sé si en un futuro se hablará de siete, de ocho, de nueve, pero de entrada son cinco banderas las que habéis conseguido eh, de forma consecutiva y eso marca una época. Marca una época en los albores del remo femenino, del auge que está viviendo el remo femenino y creo que dice mucho de un municipio, eh, Izaskun, y de la prioridad que se le da al deporte femenino. Creo que estamos también necesitados de, de clubes eh, cómplices con el deporte femenino, de municipios cómplices con el deporte femenino. Eta ondarribiaren kasuan, eh, bueno, kasu desberdina da, esan bezala e, eh, duela bost urte etzen nutela kontxa irabazten, baina zuen kasuan ikustet esango nukela zeo zer izan dara konstantziaren e, eh, e, eh, adibidea. Ez? Cuando realmente Eh, estáis tocando el larguero porque en las últimas temporadas habéis hecho grandes temporadas, no habéis ganado la concha, pero habéis sido firmes candidatos a ganar la concha y por una razón o por otra no se ha ganado, habéis mantenido el nivel, habéis mantenido la ambición, habéis mantenido las ganas y la ilusión por ganar la concha y al final ha llegado. Ha llegado como suele pasar cuando el trabajo es bueno, cuando es constante, cuando hay rigor y cuando hay seriedad. No solamente en las tostas, sino también en las oficinas y en el club a la hora de eh, organizar y administrar eh, bien la... eh, la entidad. Eh, bueno, nere aldetik eh, batez ere eskerrak ematea, zoriontzea, E, horrela jarraitu dezazuen eskatzea, nik lan bikaina egin duzuela. Adibide izugarria izan zaretez bakarrik e, kirolaren ikuspegitik begiratuta lehiakor izan zaretelako, baizik eta balore batzuk ere erakusten dituzuelako, eta guri askotan horrelako kasuetan gogorat, gustatzen zaigu gogoratzea e, baloreak azkenan erreferente batean bihurtzen zerate, hainbat eta hainbat herritaren zat, batez ere e, jende gaztearen zat, eta zuen jarrera, irabazi edo galdu, beti da dotorea. Eta hori asko gustatzen zaigu. Eta dotore eta sun hori gordetze askatuko genizueke, hori baita e, etxera eraman dezake zuen gauzarik importanteena. Banderarekin edo bandera gabe, kasu honetan banderarekin. Ezkarrik asko. Gaurko ekitaldi honi buelta bat eman ez esan eta ez. E, Pentsatzen ari nintzen, e, nien itzala izan kontxan e, zuek bideok idazizten duten nirean bandera, ez? Eta da justu, nengo arantzazun, e, bertan arantzazuko amaren e, festan egunean, eta justu gainera, e, Gipuzkoako patroia izendatu zuten e, egun garren urrunean, ez? Eta beraz, e, ospakizuna bukatu eta enteratu nintzen kanpoan nola biak idazizten duten, eta, eta poz hartu genuen angen den guztiak, Baina pentsatzen ari nintzen, e, eh, horrek bazoalak, bazaukala bere komponente simboliko, alegia kontsako bandera hori ospatu zen, gipuzkoaren egunean, eta bi gipuzkoarrak irabazi zuten kontsako bandera. Ez. Abest, inoiz balima dago justifikatu da, foru aldun dionetan, gipuzkoako foru aldun tean, arrura, arrera, arrera hori bueno, ba, hor, hor eh, jartzen dute, ez, justifikazio oso ahondia dago Gero ni hitzak gehiagia errepikatzea ez nioa, baina bai da egia, E, Gipuzkoan arraunak pixu handia daukala, kostaldeko herrietan da barnek alde baita ere. Normalean ibaiak markatzen duen norbea nungo eta ni behas lain izan da tokatzen zaitu hori izatea, ez hori ibaia dengatik. Baina guain bizi naiz, beraz, e, kaso honetan tokatzen zaitu baita ere, eta toko, toko ditzaian, e, arrera egin zenean ondarra egotea. E, arrera edo rezibizioa uste desatuzela batzu baita ere, ez, ondarra Eta hori ikusten da benetan ze zein darra ze, ze garrantzia daukan, ez? E, Pasaiat Doni banen baita ere ba egintzen harreran herri e, guztia dago hor e, izugarrizko emozioarekin. Da nikuste dut hor Gipuzkoa osoan horrelako fenomeno badagoela eta horrek daukaz zerikusia gure nortasunarekin, ez bakarrik kirularen praktikarekin, hori oso importante da, baina baita ere arrauna da gure kulturaren da gure identitatearen parte oso importante bat. Ezta horregatik da baita ere importantea horrelako lorpenak edukitzeaz. Eta horren seinale da baita ere. Hortik, denisek epatzen zuena, eta da, Gipuzkoan, kirolak oroar, baina arraunak partikularki, oinarri hartzen du arrobian. Eta hori niretzako funtsezkoa da, ze gure lurralde ereduarekin zerikusia dauka, ez? Seguron ez gu ez gera oso ondin nahiak, ez gera diruz fitxajeak egin eta lorpenak lortzeko ba, obsesio horrekin bizi, seguron ez egun lanarekin ari gauzak egiten, e, eh, antolak eta hon batekin, kluben e, eh, eta serio batekin, denisek zion da egia da, Eta horrek gero ekarri dizkigu emaitza batzuk, ekarri dugu arroi, arrobi bat, ikusten dugu gure gazteen artean mutil eta geroz eta gehiago emakume, neska, e, kirolaren praktika edatzen ari dela eta kirolaren praktika kalitatezko hori ba, e, oso sakon e, errotuta dagoela gure lurraldean, eta beraz horrek ekartzen dugula kirol guztietan arrobi oso potente bat, eta arraunean zer esan, ez. Segurunez, nik e, zabantzarik gabe esan dezakegu, e, Arron munduan arroberik importanteenak ipuzkoarra direla. Bai nesketan eta baita ere emako eta baita ere Beraz, horren gogore e, or, hori edo arrotasun hori arrokerariak baina arrotasun hori edukitzeko motiboa gaukagu. Eta aipatu bukatzeko, e, kasu honetan, e, bateleren kasuan, Donibane pasai San Juanen kasuan, hor badagoela azkeneko urtetan azkunde bat ez bakarrik zuena, baizik jirol e, horretan, arraunean, emakumeek neskak e, dezuen papelean. Eta hor nik uste dut onartu behar da kontsak berak, kompetizio bat zela, esfortzu bat egin duela, e, apustu bat egin duela, eta e, gizon eta emakume parekatzeko alegin hori azkenekurtetan nabarmena izan dela. Eta beraz, zuek e, kontsa irabaztearekin arizarete baita ere parekatzen emakumearen rola zuen kirolean eta baita ere oro har kirolean e, Gipuzkoan. Nik uste dut zuen ekarpen hori onartu barra dagola eta irakurri barra dagola kontsak berak egin duen baita ere mugimendu horretan. Eta denen artean ari gara, e, rekonozitzen benetan emakumeek du e, duzuen papera baita ere arraun munduan eta parekatzen. Oraindik ere ez, nuke esango parean zaudetenik, baina azkenek urtetako trajektoria zentzu oso honean dijoala esango nuke eta merezi duzu eta bideo jarraitzea opa dizuet. Ba besterik gabe, e, berriro ere, ez, nola izan kanta esaten dena, berriz ere saiatuko era, ez? Banderaren bila ondarraian kantatzen da kanta ta seguru aplikatzen dena edo nibanen, eta nik besterik gabe jarrait dezatzuela jarrera horrekin Opa dizuet eta jarraituz baita ere kirola hola praktikatzen balio hoiekin eta albalimada bada baita ere emaitza hoiekin Eskarrik asko